Hemen izateagatik, zorionak eta ongi etorri. Ongi etorri kultura ondarea sariaren ekitaldi honetara. Zuen lanak eta zuen aleginak badu saria. Batetik, egun batzuen buruan gozatu ahal izango duzuen bidaia. Eta bestetik, gure aitortza. Euskal gizartearen aitortza eta kasu honetan aitortza gorena, lehendakaria buru dugularik. Udaberri honetan, Eusko Legebiltzarrak Euskal Kultura Ondarearen legea onartu du. Ia aho batez izan da. Eta lege honetan ondarearen definizio bat egiten da. Lege honek jaso duenez, zentzurik zabalenean, kultura ondarea da iraganetik gizarteak jaso dituen ondasunen multzoa. Zeinean gizarte horrek konserbatzea eta transmititzea merezi duten balioak aitortzen dituen. En su sentido más amplio, el patrimonio cultural es el conjunto de bienes heredados del pasado en los que cada sociedad reconoce unos valores dignos de ser conservados y transmitidos. Eta legeak berak nabarmentzen du kultura ondarea etengabe eraikiz doala. Honi lotutako balioak aldakorrak direla, mudakorrak dira. Kultura ondarearen sari honen bitartez, Eusko Jaurlaritzak ahalegin bat eskatu dizue kultura ondarea definitzeko, alegia. Kontzeptu zabal eta kanbiakor hori azal dezazuela. Sari honen 5. edizioa da, aurtengoa, eta aitortu behar dizuegu, aurten ere epaimaikideak txundituta ustea lortu duzuela kultura ondarearen inguruan egin duzuen lanarekin. Berehala ikusiko ditugu zuen bideo hoiek eta hoiei bidea emateko Bingen Zupiria, kultura sailburua, kultura eta hizkuntza politikako sailburuari eskatuko diogu hemen gora igotzea, zurea da hitza Bingen. Arratsalde on guztioi, lehendakari eta lagunok, ikastetxe ezberdinetatik etorri zareten guztiok ongi etorri. Eta hasi aurretik gainera zorionak zuen lanengatik. Atzo, jakineraz izan 2019ko Kimuak programaren barruan 6 pelikula labur aukeratu diran. Kimuak programa bada Jaurlaritzak orain dela 22 urte indarrean ipini zuena. Eta urtero aukeratzen dira 7 film, iraupen laburrekoak, 70 pikuren artetik, eta bide bat egiten dute, urtetan zehar, jaialdi ezberdinetan, ikusgai egoten dira, eztabaidagai izaten dira, eta beren bidea bukatuta ondare bihurtzen dira. Generazio berrientzat eta ikusle berrientzat ez gordeta, erabilgarri geratzen dira ondare modura. Aurtengo Kimuak programan izen ezagunak daude. Adibidez, Handia pelikula egin zuten 2 zuzendari daude. Tartean da baita ere Jesus Mari Lazkano, pintatzailea, Xabi Paiak egindako tekstu baten bitartez egin duten pelikula bat dela eta. Eta esan bezala, horiek ondare horren egile dira. Zuek egin dituzuen pelikula horiek ere, ondarearen bila ibilizarete, baino pelikula bihurtuta eta beren bidea eginda, ondare txeki bihurtuko dira. Eta agian, zuetako batzuk, eta hau diot zuet lehenago ere gertatu delako, agian ikasketak bukatu eta bide hori hartuko duzue, eta zinearen arloan gauzak egiten ahaleginduko zarete, ondarea sortzen lan egiteko. Denborak esango du. Gaur sarituko ditugun filmen artean, film labur hauen artean danetatik dago. Batzuk Bilboko hirian ibili zarete piztiak bilatzen. Lehoiak, tigreak, zakurrak, armiarma handi bat. Beste batzuk, Lekeitioko garraitz ugartera joan zarete, eta Lehartibain bizirik dagoen ondare inmaterial bat berreskuratu duzue. Eta garraitzen egontzen sendaetxe batean, ospitale txiki batean, sendatu zituzten edo bizia galdu zuten pertsonen historia berreskuratu duzue. Lepra zala eta etzala. Eta beste batzuk, Ondarrutik emakumeengan ipini duzue begirada, eta arraun mundua nondik datorren eta nora doian,
emakumeek zelan txertatu diran mundu horretan, eta oraindik ere gizon eta emakumeen artean ze diferentzia dauden aztertu dituzue. Ondareari heltzeko modu ezberdinak dira. Batzuk fikzio bitartez egin duzue, beste batzuk narrazio modura, batzuk euskeraz, beste batzuk inglesez, gaztelania eta euskera erabilita. Edozein kasutan, zuek, aurtengo ondari sari hauetan parte hartu duzuen neska-mutil gazteok, ondare garrantzitsu baten jabe zarete. Ez dauka herririk eta ez dauka hondakinik. Materiarik gabea da. Eta hori hizkuntza da, euskal hizkuntza. Zuek jaso duzuen ondare bat da, eta zuek ondorengoei transmititzeko moduan izango zareten ondare garrantzitsu bat. Beraz, opa dizuegu etorkizun ikusgarri bat izan dezazuela edo zer gauza aukeratzen duzuela zuen bizitzan lan egiteko, jarraitu dezazuela ondarea ezagutzen eta ondarea transmititzen, eta ondore bezala jaso duzuen hizkuntza hori ere zaindu eta transmititu dezazutela. Ongi etorri eta zorionak guztioi. Eskerrik asko, sailburu Ginez Zupiria. Esan bezala, jarraian aurtengo 3 bideo irabazleak ikusiko ditugu. Europa ikastetxearekin eta Lea Artibai ikastetxearekin hasiko gara. Bata bestearen segidan ikusiko ditugu oraintxe. Yesterday, a renowned woman known for her mysterious case filled with magnificent animals arrived to Bilbao. But unfortunately, the case was stolen, and some of the animals were freed. Bilbao, a calm city that after these magical events didn't stay the same. We, a group of students, have decided to find said animals. The first animals to find are possibly the most dangerous and most common, lions. It makes sense though, since Saint Mames, a popular figure in Bilbao, single-handedly tamed a group of lions and gained their confidence. With that in mind, we headed to Plaza Jado, where we saw 4 magnificent lions with an incredible power. Water. Nevertheless, they are not the only ones with this power in Bilbao. Other examples are the Fountain of San Mamés and the fountain known as the Fountain of the Dog. Lastly, we decided to meet the leader of the herd, the Tiger of Izpizua, which took the name of his tamer, the architect Pedro Izpizua. The second animal we decided to find is probably the most famous of them all, Puppy. With his colorful mane, which changes twice a year, and his giant stature of almost 15 meters, he is a huge icon in Bilbao. His creator, Chef Koons, left him free to roam the city of Bilbao, but fortunately, he found his doghouse in the Guggenheim Museum. Third animal is one that does not live far from the puppy, the spider. Made by Bourgeois, she got inspiration from her mother, who was a weaver, and it is an icon of motherhood, as a protector and as a defender. Finally, we are facing a majestic animal, one of the largest in the world, the whale. The figure is trapped in the containers next to the Maritime Museum of Bilbao, as a message sent to the inhabitants of the city in favor of recycling. In this way,
The oceans and the animals that inhabit it, such as the whale, won't be damaged. In addition to the whale, several animals are hidden inside the museum. Conclusion: even though these animals did escape, we have found out that they are part of Bilbao and that is their home now. So for that, we know now that they are a part of our culture and of our heritage, and that they should remain the same. Itxasua da zabala, eta hantxe galdu itzen gara. Gorputz atixa faltatabe, osorik da harimia. Barriro ikusi nahiko neukenik, zure arpei ederra. Itxasuan gelditzu baino harino maitxia. Sasoiaretan, Lekitzoko itxas gizonak, sarritxan zuten zirian, Flandesetara. Eta han harrapatze bezen, piloa gaixotasun. Iñaki, zaukazu? Txarto nago. Iñaki! Zarori. Sentitzen dut ere baina Iñaki ez da ondo. Alegit horien garraitz Israeleren behar du bertan tratatu bat izateko. Ez da posible. Zerren bioguko Iñakik etxera ekarten da diruarik? Gure amuma kontate euskun, zelan antzinako zenide bat, lepra gaixotasunaz kutsatu izala, gutxu bera 16. mendian. Sasoaretan, gaixotasun hau osatu ezina zan. Orduan, guratzen ikusten den larraitzirlara erueben isolatuta. Etxe sarrerak gorriz pintxate bezen, jakitzeko nortu zirian izlare dute bezenak. Gaixo honek zaintzeko ardura eukenak, fraileak eta monjak zirian. Pentsatzen genuen mura, Iñaki lepra daukazu. Aldonik eta honena ingogu, gaixotasunari aurre itxeko. Ondo eskantza, Iñaki. Utze jotzuet, ondo gainera, baina jakin gauza bat, enaz etorriko behera. Zuek izango horrak, laster bueltatuko naz eta etxera. Marinelak, denporak izena itxasuan pasate bezen. Orduan, itxeko handrak, emakumiak, ziria, arduradunak, aurrea tarateko familia eta behar zan guztia etxeko. Edukazioa umina eta beste bateko lana. Zerren bihot, Nikon. Zelan atarakoraz nire bizemiak aurrera. Nondik lortuko dirua? Igual lanen bateaz diru pixka lortu aldot. Baina ez pentsaten, emakumea izatekeran.
Azkenean, zaregile bezala hasi zen lanean. Teresak, beste emakume askoren moduan, lan egin arren, ezin zezakeen familia aurrera ateratzeko beste diru lortu. Gauza bat izan bihotzuet. Ikusi zuen modura, aitzea denbora baterako ez da bueltako. Guk zeo zen biogu jateko dirua lortzeko. Ze nik ganorazko biharrik ez do lortzeko. Orduan, idearik onena, zuetariko bat itxasora biharrera jutia dela pentsaot. Bestiak estudizioakin jarraitzuko dau, holan etorkizunean ganorazko bihar bat lortzeko. Ama, neu jungo naiz, egoit ni baino abio dalako estudixutan. Baina nik ez dara izan sufritziak. Egon, tranquil, hau da familixantzako onena. Gaixotasun larrienetariko bat, pestia zat. Eta kontatu euskun bebai, zelan, behin, 80 pertsona inguru hil zirira lekitxon gaixotasun horregaz. Zer da lata batu gara bat? Aldun gana dugu, baina zoritxarrez, Iñaki hilera. Hemen daukazuz, bere gauza pertsona. Jakinda aita ez zutela gehiago ikusiko, argi zegoen, Beñatek itsasora joan beharra zeukala. Beñat, aiba itxen kuadernua. Beraitzak leleokoz emotzon itsasora egin zanean, da orduan onzurito kateatzu erutia. Zein du bero. Eskerrik asko, ama, bueltan ikusiko gara. Ju nahi zara, baina errek ez da nahi esan astuko zeitzutenik. Zuk beti egin izan zendu modura aurrera ingot. Zin eitxotzut amari eta goitzeri ez jakela ezer faldako. Gogor eingotelako biharra eurentzako. Lehenengo bi historiak ikusi ditugu, arras diferenteak biek ere. Lehenengoan ikusi ditugu Bilbon, gaur egun ere topatu ditzazkegun animaliak, ez da, izan egurrezkoak, izan burdinezkoak, izan
lorez egindakoak ere bai, eta bigarren istorioan oso hunkigarria gainera, Lekeition gertatutako historia bat, mendez atzera egin digunak, ez da. Iruditzen zaizue, eskatuko nieke Maria Dolores Barinagarrementeri, Alberdi eta Iñaki Plaza Askarateri ona gora igotzea gustatuko litzaiguke eta galdetzea eurei nolakoa izan den prozesu hau. Zuek Lea Artibaiko ikastetxekoak zarete eta horrelako bideo bat martxan jarri, ideia bilatu, martxan jarri, grabatu irudiak, gidoia prestatu, editaje lanak. Hau ez da lan erresa izan. Nola lortu duzue hau saritua egitea eta beste batzuk ere aurkeztea ondare sari honetara? Bueno, guretzako oso pozgarria da gelatik kanpo egin daitezkeen gauzak eta antolatzea. Orduan guk argi geneukan bideoa edo informatika tresna bat izan behar zela, baina neska mutilek istorio bat kontatu behar zutela. Bihotza duen zerbait, benetan gure ondarearekin benetan lotzeko eta konektatzeko. Eta orduan bideo guztiak, guk hainbat bideo aurkeztu ditugu, egin genuena da, lehenengo beraiek hainbat gai filosofiako ikasgaian, hainbat gai atera zituzten, bai gainera. Gai guzti horietatik aukeratu zuten beraientzako egokiena zena, eta gero, behin gai aukeratuta, historioa sortu behar da. Eta euskerako ikasgaian, gramatikoki ondo idatzita egon behar da, baina gero zerbait komunikatu behar da, eta gidoi bat sortu behar zen. Eta, ikasgai horretan saiatu ziren ahaldenik eta historia politenak sortzen, eta gero ja sartzen da informatika edo multimediako baliabidea, ezta? Gero, gioia bizitza eman behar zaio eta sortu behar da zerbait, jendea ukituko duena. Eta oso gazteak dira, baina badaukate baliabide eta ezagutza apartak, askotan irakasleak beste edo gehiago, beraiek beraien mugikorraikin eta lortzen dute teknikoki oso lan onak, eta atzetik historio bat badago, emaitza borobila izan daiteke. Gure prozesua hori izan da. Departamentu askoko lana izan da, beraz ez? Filosofia, euskera, multimedia, jende askoren lana. Adibidez, hartu genduen parte, baina ez olako antolakuntzarekin. Aurten hausnarketa bat egin genuen aurretik, eta egin genduenera ikasgaietan sartu, proiektua, zeharkako proiektu moduralen mailan. Eta orduan, asko sobeto joan da, ez da etenik izan, eta orduan, puntotxoren bat emon jaku, bai, eta horrek asko adinetan dago eta... Litzateke zuen gomendioa beste ikastetxeak eta eskolak parte hartu nahi badute, sartu desatela eskolako ikasturteko programaren barruan? Derrigorrezkoa da, hau da, integratu edo sartu, barneratu ikasgaietan, guk egin gendun esan, ze ikasgai, lehen maila guztiak hartu dau parte, teknologikoek, zientifikokoek eta gizartekoek. Orduan, ze ikasgai da mankomuna? Filo. Euskera, hizkuntzetan inglesa eta gaztelania bai. Baina gure eskolara dator jendea, Lekitxo, Ondarru, Martine, Ziortza, Bolibar, orduan, euskalki asko dagoz eta beraztasuna handia dago. Beraz, euskeraz egin dabe eta euskerazko asignatuan edo ikasgaian landu da. Beraz, ikasgaietan sartu eskero eta hori, punto bat, ez doa inora, eta gainera ondo merezita, ze lan asko egiten dabe, eta horrek, beste gauzatxo bat emoten dut. Zorionak eta mila esker zuen gomendioengatik. Eskerrik asko. Lehenengo bi bideoak ikusi ditugu, Bilbora eta Lekeitiora eraman gaituzte, hirugarren bideoak ere itsaso aldera eramango gaitu, goazen Ondarroako Institutuaren Emakumeak Arraunera bideoarekin.
Ondarru, Bizkaiko kostaldeko herri arrantzale bat da, Gipuzkoaz mugatzen dabena. Lehartibaiko eskualdeko udalerri bat da, eta 8.000 biztanle inguru biziri bertan. Arrantzi eta kirola atxik ezagune oide. Herri arrantzale isatiaz gain, oso azpetzu da arraun indakarren afizinei atxik, Euskal Herri guztin, beradalako jarraitzale gehienetariko dakarren klube, 1.200 bazkide inguruaz. 1880 jokatu zen lehenengoko Euskal Herriko estropadetako banderi da Ondarru. Eta lehenako epokan bandera asko irabazten man. Natxe postu eskazal lortzen egon, bertako jenti beti hon izan animate. Eta 2006an AZT Liga altzazanin Asia postazune hartu ala herri guztik. Aurten be, urte ederra zide. Lehenengoko bidar Ondarruk emakume traineru atara belako. Zeinek esangoan gure atxitxe eta human denporan neskak arraunen ibiliko zile. Lehena, pentsazin izana, urte batzun gueltan, posible bihurture. Lorpen hori, pauzoz pauzo indako lanan ondo isu izan da. Eta hemen da, unarta iateko, Ondarrutarrak egin den bide luzi. Ondarrun lehena, kostaldeko herri askotan morun, gizonak arrantzat eta baleak atrapatea juten zin, egurrezko bateletan. Guk arraune, aizialdi modure zautzen duena, arrantzalin arteko indarne urtze bat morun jasozan. Atrapatako arraine, zein porturearen ekarri ibiltzen zin. Bitxartin, Andrak etxeko biharraken biben. Umi zaintzea zarruatzen zin. Etxeko nauzisa zaintzen zituzen. Eta horretaz gain, txalopi portureiatakun deskargaten laundu biben. Zari konpondu eta asko zauzabesa. 17. mendetik 20. mendea, gizonak kanpoa jutezin arrantzatea. Herrisa, gizon falti guan atoi batzeko. Eta horretxatxik, emakumik arduratu birritxan zin, baleontze handizetako atoi gobernateko. 100 urte, alantxeik ibilizin, eta zanigoko urtin ezagertu izan. 1962an, emakumen txalupan arteko estropadak egin, jaisetako ospeak izin modu, Pasaian. Kuadrillan artin antolatzen ben estropadak. Eta olantxei, herrixan arteko desafixuk azizin. Handik, estropadak jokatzea pasari bateleta. Lehengo estropada ofiziala, 1970 izan zen, banko mugien. Eta kontxako banderi, natxe historia luze bat euki. Emakume lehenengoko banderi, 2008an jokatu zen. 2009an, TKE izeneko ligik, emakumeen trainerun ligi sortuan. Euskotren izeneku. Kantabriako eta Euskal Autonomia Erkidegoko gobernun diru laguntziaz. Eta 2010 urtien, jokatu ben lehenengoko estropadik kostalde. Hortik aurra, urtero jokatu izan dabe, kostaldeko herrialditan. Gizartik, aurra eginala, erronka barrixakin topari arrauneko Andrak. Debekatuta euken lan eta kirolan parte bihurturi. Alan dabe, ondion bakarri hainbat oztopo. Sakrifizio bardine. Kompromiso. Errespeto. Noblezixi. Arduri. Alegine. Sufrimento bardine.
eta zehatzi sari desberdinak. Kontxako banderako sarixak beti izan di desberdinak. 2017 arte jokatzen zen estropadatan, gizonak emakume baino gesa lortzen belako. Mutiletan, lehenengoko postun gatzen zinak, banderi eta €4.000 irabazten ben. Neskak aldiz, banderi eta €15.000. Mutilak baino, €9.000 gitxia. Bigarren postun, mutilak €15.000 irabazi, eta neskak €12.000. €3.000 aldi. Hirugarren postun, mutilak €12.000, eta neskak €10.000, €2.000 aldi. Eta laugarren postutik aurra, bisak bardin irabazten ben. 2018 urtean, lehenengoko bidar neskak zein mutilak sari bardinak irabazi ben. Asier Etxaburu, neska infantil eta kadetin entrenatzaileai, elkarrizketa bat eitzau, emakumin arraunai buruz. 2012an hasi nintzen, aurten 7. urte. Asko aldaturela ez da, eskanengoko urtitan gorutzen jau kantidadik, eta geldike mutian pare ipintxela ziriz. Bai, pilo bat gozaraz diferentziatzen da benak ez da. Bateletan edo trainerietan gerua alde txikisa gara zen ez da kanti handixera, baina traineru ondion baraz diferentziak ez da. Mutilak doblitzen da beharramutan, estantzixi, eta ligape, 3 ligaraz lau eraztezen bat ezen mutianak eta neskanak ontsu momentu 3 daz, nidatxela, eta hortxera igual aldik handixena ez, da horrek ekarten dago sarixak eta diferentik isati batetik beste. Batu da baik, egin da. Egun ari ze aldatu lan ere? Lehenko gauzi neskak lehen deportek ez duen etxen da segun deportek ez duen etxen, erramut ez duen etxen, erramutan baino ez parte hartzen, eta ikusi bestik ez da bat talde guztik gitxenez ekipo bat etaten dara kategoriako nesketan bai. Hori aldaketan handi bat izan da, eta gero neskan traineru pelen lauzin bakarrik eta 20 talderaz, eta lehenengo gauzi aldaketan izena kantidadin. Neskape gogorragoa entrenaten di, eura behia zerizutasun baten dabiz, eta hoxera aldaketek handixena ikustu enten lanik. Aukirola bai, eta beste kiolak bai. Kosta egora, biharrazko emikora, eta esan duten galen, zileik pretendio gaurtik bisarrea aldatzi. Hori urtetik urtea, pausoz pauso, urte bako txinsalto bat emoten, da mendik 10 urtea igual gertakora bardintxasune, mendik 10 urtea, pazientzi bibire eta biharran birten. Guk pentsaten dugu, elkarten molun mutilak eta neskak bardinen bira erramotan. Eta esan duten galen, trainirun be, mendik urte batzuta, gauza asko datu bikori, enani zerraturiak zateko, baina neskape, 5.500 barta 5 metro mikora gara, lau luze. Da urtik aurreak nalari guztu lortuko dela hori bardintxasune, baina bihar askola etxeko eta pausuz kumbire aurre. Hola, guen etxen bideun egiliga eta geuben eskarrela xaga bateletan jokatzen da benak. Pasan urtin, infantil femenino kategorizako bizkaik eta euskadiko txapetunak izan ginen, eta zoritxarrez ez izan ginen Espainiko txapelketa, gure kategorian ez zegoen txapelketaik, baina infantil maskulino kategorian bada. Ongo urtin aldaketan dixake hondiz erraunin. Adibidez, neskak zein mutil distantzia bardin etxen dugu ramuta. Ze pasan urte arte, kadete mutilak 1.500 metro etxeben, eta kadete neskak 1.000 metro. Ongo urtin eskerrak bisok, 1.500 metro etxen dugu. Eta zorionez, ongo urtin bai. Ongo urtin, infantil femenino maiakuk, Espainiko txapelketa juteko aukeriak arren. Ikusten duenez, urtero aldaketak etxen guz. Eta pausuz pauso danon hartin, nintxasune lortuko emakumin arraunin.
ondarea zaindu, ondarea gorde eta ondarea saritzeko hiru modu oso diferenteak ikusi ditugu. Lehendakari jauna, sailburu jauna, eskatuko dizuet mesedez ona igo eta hasiko gara diplomak banatzen. Lehenengo ikastetxeko zuzendaria deituko dugu eta banan gero ikasle sarituak. Hasi gaitezen Europa ikastetxearekin hasiko gara Fantastic Beats and Where to Find Them in Bilbao, hori da saritutako lanaren izena, zuzendaria Amaia Zárraga Uriarte. Amaia, argazkia aterata gero, eskatuko diogu Amaiari hemen jartzeko. Amaia, inguratu zaitezuna, mesedez, eta orain hasiko gara ikasleekin Eugenia Dopazo García. Alesia Gutiérrez García. Carlota Garay Alfonso. Inés Eugenia Saldaña Acilu. Cristina Martínez Duque. Etorri. Bueno, Cristina Martínez Duque ez da etorri, baina emango diozue zuek ere diploma. Juan Iparaguirre Araya. Eta talde honetako tutora María Teresa Masana Vallejo. Oazen orain, Ondarroako institutuarekin, emakumeak arraunean du izena, saritutako lana, zuzendaria Pedro Badiola Larrinaga. Ikasle sarituak, Urtza Agirre Lersundi. Ane Eizagirre Area. Itziar Gandiaga Arcelus.
Uxue Laka Ibarrola. Nerea Urresti Lertxundi. Miren Urresti Laka. Miren Urresti Laka eta Lorea Mendieta Lastra ere, tutoreak noski. Zoritxarrak Garraitzera, Lea Artibai ikastetxearen lana. Zuzendaria Isabel Mendiguren Laka. Saritutako ikasleak Alaitz Aranbarri Gutierrez, Jonander Baños Zubikaray, Larisa Irusta Rodríguez, Maite Txakartegi Mendieta, eta tutoreak, lehen ere ezagutu ditugu, Maria Dolores Barina Garrementeria Alberdi eta Iñaki Plaza Azkarate. Badugu beste aipamen bat ere, 3 sari hauez gain, badugu beste aipamen bat Ondarruko ikastetxeari, Ondarruko institutuari. Ondarruko institutua izan baita aurten lan gehien aurkeztu dituena ondare sari honetara. Horregatikan eskatuko diogu Pedro Badiola Larrinagari, zuzendariari, mesedez, igo, eta zuretzako da aurtengo aipamen berezia. Eta orain bai, lehendakari jauna, zurea da hitza. Sailburua, sailburu ordek, zuzendariok, ikastetxeetako ikasle eta irakasleok, jaun Andreok, arratsaldeon. Eta eskerrik asko kultura ondarea sarietan parte hartu duten ikastetxe guztiei gaur hemen ez daudenak ere, eskertu egin behar dugu bere lana, eta baita bereziki gaur zorionak irabazle zareten 3 ikastetxeei. Kultura ondareak belaunaldi gazteen konpromisoa behar du bere etorkizuna bermatzeko.
Zuen konpromisoa behar dugu gure ondarearen aitortza eta zabalkundea ziurtatzeko. Konpromisoari esker, iraganaren eta etorkizunaren arteko kultur ariaren jarraipena bermatzen dugu. Konpromisorik gabe, ari hori apurtu egiten da. Konpromisorik gabe, garenaren zati bat, gure nortasunaren zati bat, galdu egiten da. Zuekin batera, ari horri sendo eusteko jaio ziren kultura ondare sariak. Urte hauetan zehar, 2007 gaztek parte hartu duzue, eta urte hauetan zehar 500 bideo baino gehiago sortu dituzue. Ari asko dira kulturaren ezagutza eta jarraipena bermatzeko. Gaur, zuen ahalmen sortzailea nabarmendu nahi dugu. Egin dituzuen bideoetan ikusi dugu. Ikusi, entzun eta sentitu ere bai egin dugu. Egia esanez, zuei esker eta zuekin batera asko ikasi dugu. 5 ikasketa aipatuko ditut. 5. 1. Ondarearen izaera anitzaz jabetu gara. Ondarea ez baita mugatzen arkitekturaren edo arkeologiaren esparruetara. Ondare inmateriala ere badugu. Ahozko adierazpideak, usadio sozialak, gure kirolak, dantzak. 2. Ondarearen izaera biziaz ohartu gara. Kultura ez da kutsa batean gordetzeko esentzia bat. Ondarea dinamikoa da eta gizartearekin batera aldatzen da, aberastu egiten da. 3. Ondarea duen balioaz konturatu gara. Gure nortasun berezia islatzen du. Euskadin jatorri askotako pertsonak bizi gara eta guztiak gara euskal kultura ondarearen oinordekoak. He citado hasta ahora 3 de los 5 aprendizajes: pluralidad, vitalidad, valor del patrimonio cultural. 4. Este proyecto nos ha mostrado la importancia de la creatividad. Hemos descubierto vuestra capacidad de imaginar y crear, de sorprender y comunicar. Y 5. Este proyecto demuestra la importancia de la innovación. Habéis aprendido y lo habéis logrado a través del lenguaje audiovisual, de las nuevas tecnologías y del trabajo en grupo. Merecéis este premio por todas estas enseñanzas que hemos compartido: la enseñanza de la pluralidad, la vitalidad y el valor de nuestro patrimonio cultural, el aprendizaje de vuestras propias capacidades creativas y de innovación trabajando en equipo. Este premio es una invitación a mantener estos valores y estas capacidades. Euskadik hori guztia behar du. Kultura ondarearen ari hori bizirik mantendu behar dugu. Horregatik, zorionak Europa ikastetxea, ondare arkitektonikoaz erakutsi duzuen ikuspegi berritzaileagatik eta zuen lanaren kalitatearengatik. Zorionak Lea Artibai ikastetxea, bideoak ikusi gabe nituen, eta gaur bertan goizean Flandriako ministro presidentearekin hitz egin dut, bideokonferentzia baten bitartez. Jakin izan banu, berari erakutsiko nioke, baina izango dugu aukera erakusteko Flandria aipatu egiten delarik edo Flandes aipatu egiten delarik. Dena den, Lea Artibai ikastetxea, gure historiaren pasarte bat berreskuratzeko egin duzuen lanagatik zorionak, eta oroimen emozionalaren garrantzia hainera trebean azpimarratzeagatik. Eta zorionak Ondarroako institutua, zorionak 2 aldiz, lehen ikusi egin dugun bezala. Gure ondarea baliatuz eta balioetziz, genero arrakalaren gaia mai gainean jarri duzue. Horrekin batera, bideo ekoizpen ahalmen izugarri erakutsi duzue, behon deizuela. Zorionak ikastetxe, irakasle eta ikasle guztioik. Azkenik,
mantendu dezagun kultura ondarearen aria sendo, indartzu eta bizi-bizirik. Eskerrik asko eta arratsalde ona izan da dizula. Ondarea ondila, zabalare esango nuke, eta ari luzekoa, zuk esan duzun bezala. Bueno, tartetxo hau ja bukatu egingo dugu, bosgarren edizio honetako sariak banatuta, eskerrak eman berriro ere, guztioi, agintariak, ikasleak, sarituei, zer esan, gozatu bidai horretan, Napolesera zoazte, benetan han ere ondarea badago nun ikusi eta nun gozatu. Ondo pasa merezi duzu eta eskerrik asko guztioi, mokadutxo bat dago orain, pixka bat guztion artean arratsalde honi hasiera emateko, eta saritu guztioi mesedez eskatuko dizuet ona igotzea, azkeneko argazki bat, talde argazki bat egiteko. Eta honekin batera, arratsalde on eta eskerrik asko.